urrez betetako edoki bat. Ikuskizuna, astera doa! Oso urrutiko itsasoan, kaiman beltza ur gainean zebilen. Inoiz izan den itsasontzi pirata beldurgarriena zen. Itsasontzi guztiak harekin eskopatzeko moduan ibiltzen ziren, eta marinelen batek ura katalozaz ikusiz gero, piratu eta iesi jaten zen. Kaiman beltzako kapitainaren izena Belarriebaki zen. Bai ura eta bai haren pirata basatiak ezagunak ziren euren ibilera izugarriengatik. Urrutiko itsaso hartan Daniela ere bazebilen, armi-arma jauzilari belaontzi txikiaren barruan. Entzuten ziren kontu izugarriak gorabehera, neska itsasontzi beldurgarriaren bila zebilen. Izan ere, gauza bat irrikatzen zuen. Daniela kaiman beltzako pirata izan nahi zuen. Egun batean, denbora luzean bila eta bila ibili ostean, aurkitu egin zuen. Nire izena Daniela da, eta pirata izan nahi dut itsasontzienetan. Neskato, gure tripulaziokoa izan nahi duzula diozu? Galdetu zuen Belarriebakik harriturik. Hala da. Danielak ziur erantzun zion. Eta piratak barre algaraka hasi ziren. Kapitaina bere gizonekin elkartu zen. Zenbait minutuz eztabaidu ondoren, Belarriebakik hitz egin zuen. Kaiman beltzako pirata izateko, proba batzu gainditu beharra dugu. Zein proba? Edo zer egingo du? Esan zuen Danielak konbentzimendu handiz. Pirata izateko, lehen proba arrainak eskubetek harrapatzea da. Neskato, aldakizu arrantzan? Danielak buruz bera uretara jauzi egin zuen. Itzuli zenean, piratak zur eta lur geratu ziren. Ona hemen bakaio batzuk. Ota gaizkak, kiloka, irutzi dira erraldoi eta mantarraia. Ez dago gaizki. Onartu du Belarriebaki. Pirata izateko bigarren proba, aritza bezain sendo agertzea da. Neskato, indartsu alzara? Esan zuen Belarriebaki. Danielak altzorkutza astun altzatu zuen, eta hankak tolesten hasi zen. Piratek harri-harri eginda begiratzen zioten. 1, 2, 10 altzaldi, 20, 50, 100 altzaldi. Nahikoa! Oiukatu zuen Belarriebaki. Pirata izateko hirugarren proba, tximistaren pare korrika egitea da. Neskato,
Arina alzara? Esan zuen Belarriebaki. Daniela itsasontzi gainean ziztu bizian ibili zen. Laster berriro gelditu zen pirata harrituen aurrean. Begira, begi bakarren txaplata, loroaren luma bat eta urrezko txampon bat ekarri dizkizut. Osoaren ibili naizenez, inor ez da konturatu. Itzuli nire txampona! Esan zuen Belarriebaki haserre. Pirata izateko laugarren proba zugea bezain isila izatea da. Neskato, isila alzara? Daniela bere belaontzian abiatu zen. Hurrengo goizean irribarretzua azaldu zen. Hartz artean ile sorta bat zekarrela. Piratek sinetzi ezinik begiak egurtzi zituzten. Aitzuloan neguko loaldia egiten ari zen hartzikaragarriaren hile sorta bat da. Ura iratzatik gabe moztu diot, zaz! Esan zuen Daniela. Utsi da zu ikusten. Belarriebakik txunditurik aztertu zuen. Pirata izateko bosgarren proba sopa ona prestatzea da. Neskato, ba aldakizu janaria prestatzen? Daniela osagairik gozoenak batu zituen. Igel txistukada, kokodrilo malkoak, koko ustela, eta sopa gozo-gozoa egin zuen. Zazpi itxasoetako soparik nazkagarriena da. Esan zuen Daniela. Buah, nazkagarri ederra dago. Belarriebakik Espainiak miaztu zituen. Baina, pirata izateko probari garrantzitsuena altxor galdua aurkitzea da. Neskato, ba aldakizu mapa hau irakurtzen? Daniela piratak luzaro bila zebiltzan altxorraren mapa aztertu zuen. Eta armiarma auxiliaria abiatu zen. 2 egun geroago, altxorra zekarrela itzuli zen. Kutsa gorri handi bat zen, bitxi baliotzuz eta urrezko txamponez beteta. Piratek ezin zuten sinetzi ikusten zutena. Pozaren pozez txaloka eta bigaka oiu egiten zuten. Daniela! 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 Proba guztiak gainditu dituzula onartu beharra dago. Baina ez, ezin zara gure itxasontzian pirata izan. Nola, zergaitik, eskubeteko arrantzan egiten daki. Aritza bezain sendoa naiz, tximista bezain arina, sugeak bezain isila, ausarta, janaritzarra egiten dut eta altxorgalduak aurkitzen ditut, egin behar den guztia egiten daki. Oso simplea da, ezin zara pirata izan neska zarelako. Eta itxasontzi honetan, soilik mutilak onartzen ditugu. Astakeria hura entzunda, Daniela itxik gabe geratu zen. Eta negar egiteko asko behar zuelako ez daritz, bertan negarrez urtuko zen. Piratak orduan elkartu ziren, baina oraingoan Belarriebakik kanpoan utzi zuten, eta hark ezin zuen sinetzi. Zenbait minutu eztabaidatu ondoren, pirata batek hitz egin zuen. Daniela kaiman beltzako pirata izateko behar den guztia daukala erakutsi du. Neskatua itxasontzian geratzea nahi dugu. Bai, hemen geratuko da. Daniela! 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 Belarriebakik karramarroak bezain gorri jarri zen. Nola liteke alperrontzi talde hau halako erabakia ni gabe hartzen ausartzea? Kapitaina, neu naiz. Esan zuen Belarriebakik. Belarriebaki kapitaina izateko baldintza batzuk bete beharra dago. Garrantzitsuena, zuzena izatea da. Eta Daniela neska ez delako, ez nahi izatea egiazko bidegabekeria da. Zuk alde egitea nahi dugu. Belarriebaki joan egin zen, eta inoiz ez zuten haren berririk izan. Eta kaiman beltzak mundua zeharkatu zuen. Diotenez, itxasontziak harekin ez topatzeko moduan ibiltzen ziren. Eta marinelen batek ura katalosaz ikusiz gero, giratu eta iez joaten zen.
Guztiek zekiten, Kaiman beltzako kapitaina jadanik ez zela belarri ebaki. Orain kapitaina neska bat zen.